Proiektu hau 1904an hasten da. Eta proiektu honek bi iraultza lotzen dauz. Alde batetik, frantsesa, nun komunidade religiosoak urteten diaz Frantziatik eta leku diferentean asentau egiten diaz. Gure kasuen, marista komunidade bat sortzen da Antzolan, Bergaran onduen. Beste aldetik, beste iraultza bat, iraultza industriala. Durangaldien, bederatzean, hasten da ikusten ze posibilidadik emoten dauz iraultza industriala, lehenengo iraultza industriala. Ailegatzen da trena Bilbotik Durangora eta ikusten da posibilitatea lotzeko Durangon dauen ekonomia, trena datorrena Bilbotik eta arrazonan dauzen mina batzuekin artean. Eta horko berbaldien ikusten da beharra ez dagoela pertsonak preparaute, pertsonak gaitasunekin hori aurrea eruteko. Momentu hartan etorten diez Antzolako fraile Durangora, bilatzen seminaristak, eta berbaldi batean industriala eta alkatie, izena zien Uribazterra eta Larrea, elkartzen diez, eta alkatie da industriala proposatzen da bie frailei, posibilidadie sortzeko zeo zer nun prestatzen dabe jentie lehenengo iraultza industrialerako. Momentu hartan, ideia onartzen da, eta hasten diez lanien helbide bikin. Alde batetik, behar zabien pertsonak gaitasunekin gauzak eiteko, eta hori hasi izan esaten, lehenengo izena izan zen manufaktura, eta, karo, manufaktura martzan ipinten duzunien eta ekonomia azten zara garatzen, beste beharra bat sortzen da, eta da hori kontabilizaren bizu. Orduen, momentu hortan, bigarren arloa martzan ipinten dena da merkantil. Eta hortik hasten da, lotzen lehenengo bi iraultza, bata frantsesa eta beste industriala, hartzen da Maristak Durangoko iraultza. Hor, bizitzen gara, lehenengo iraultza industriala, bigarrena, hirugarrena, beti egon gara Durangaldeko behar zauen garapeneekin. Eta hortik sortzen da bebai, Aztarlan.